Kaixo lagunok, gaur Agate Deun ospakizunari buruz hitz egingo dugu. Ez da antzinako kanta edo dantzatzera gonbidatzen gaituen jaia soilik. Badago zergatia eta simbolismoa ere atzean. Kultura oso sakonarekin lotuta. Agate Deuna Santa Agata izenarekin ezagutzen den santua da. 3. mendeko martiria eta haren eguna otsailaren 5 da. Euskal Herrian ordea, otsailaren 4 bezperan ospatzen da tradizioa. Kaleak kantuz eta makila eskuetan hartuaz. Agate Deunaren bezperan talde txikiak edo kuadrillak ateratzen dira. Eskuetan makila edo egurrezko egur makilak daramatenez, lurraren kontra erritmikoki jotzen dute abestien erritmoa markatzeko. Hori ez da soilik soinua sortzea, badauka simbolismo berezia. Antzinako kulturan, negua amaitu eta lurra berriro esnatu behar zela uste zen. Udaberria hastearekin batera bere onura emateko. Hori simbolizatzen zuen makiekin lurra jotzeak. Lurra berrabiarazi edo berpiztu nahi zuelako. Koplak edo abestiak kantatzen ditugunean, askotan, jendeak atez-ate ibiltzen da. Kaleetatik, baserrietatik edo auzoetatik. Eta hasieran zerbait emateko eskatzen da. Janaria, dirua edo edari txiki bat. Horrela, gaur egungo bertsioan, komunitatearen parte hartzea eta elkartasuna ere agertzen da. Eta hemen, sartu ere egin behar ditugu kintoak. Lehen, herri askotan kintoak ziren, 18 urte betetzen zituzten gazteak. Gazte horiek, herriko jaietan eta Agate Deunaren bezperan ateratzen ziren kantuan, makilarekin lurra jotzen eta festa giroa sortzen. Gazteek urte hori oso garrantzitsua zen. Adin nagusira heltzen zirelako eta orduan, askotan soldadutzara joan behar zutelako. Hori ospatzeko eta herriari aurkezteko bide ere bazen. Gaur egun soldadutzarik ez dago, baina ohitura kultura modu partekatuagoan mantentzen da. Guztiek bertan parte hartzen dute eta umore eta tradizio jakintzaz gozatzen dute. Agate Deuna ez da soilik ospakizun bat. Gure jendeak elkartasunaren, umorearen eta naturaren zikloarekin konektatzeko modu bat da. Lurra esnatzeko erritmoa, kantua eta makila bakoitzak gure historian daraman indarra agerian uzten dituzte. Eta zu, zergatik pentsatzen duzu lurra esnatzeko ahotsa eta makilaren erritmoa behar ditugun? Iruzkinetan idatzi. Beste bat arte artistak.